Bibliaren lehenagoko itzultzaileek Biblia hitzez hitz itzuli dute. Zizeronek inauguratu tradizioaren kontra joanez. Hizkuntza herrikoi bat idazten dute, elementu exotikoez beteta. Dokumentu horiek aparentzia jakintsu bat emaiten dietena, baina gezurrezkoa den aparentzia bat besterik ez da. Helenismoak eta hebraismoak ugariak dira. Itzultzaileen duen ondorio naturala direla. Konstatatzen direz, baina nik erten dut. Itzultzaile batzuek, horiak askoz eta bitxiagoa, autore bat aitatzeko da, balizko itzultzailea. Orduan, ezin ulertuzkoa da. Orain, paradaz baliatuko naiz, edo aukeraz baliatuko naiz beste gauza bat aipatzeko. Dakizuen bezala zenbait komentarista harritu ziren, eta oraino aritzen dira jakitearekin, 3. mendean Pater Nosterra euskaraz idazten ahal zela. Jakitearekin, idatz zitekela ikusterakoa. Erabat harrituak dira posibilitate horrekin. Hau da, garai hartan Pater Noster bat idatzi alogutako agertzen da Biblia, eta hortako ere agertzen da Jabe. Hori da esplikazio. Aklarazioa, bi makila irakurtzen da, bai, hori garai hartan bat da. Orduan, harrituak dira posibilitate horrekin. Hau da. Bai, ez dute argazkirik, baina... Jabe geudea eta irakurtzen da. Hemen H bat makilari gabe, erdiko makila estan dut uste. Ez da irakurtzen jainkoa, gure jainkoa ezartzekotan, hori bai falsifikazio gutxa izango ditzaten. Baina ez da jainko hitza ez da agertzen. Jabe geudea. Orduan, batzutan zutzen jakitea tradizioi izan dutzea. Bada, katedratiko tradizio bat. Pater Noster delakoaren hori euskaraz agertzen dela. Eta zenbaitek errandute, baina hori harritu dira, zenbait komentarista, erranez hori ez dela posible. Ezinezkoa baita, iduriz, 3. mendean, olakorik existitu izan. Hau da, euskarazko Pater Noster bat. Ez dakit, baina nik badut, eta ekarri dut, hemen badut, nire begien aurrean, Pazianoren obra. Orduan, nor zen Paziano? Paziano, Bartzelonako apezpikua izan zen 4. mendean. Eran beharra ere, bere obra ez da oso izan duen, ez da adituen artean ere. Ikerketa batzu egin ditut, eta kasualitatez atxeman dut. Bistan da, Lakarrak eta Gorrotxategi, ez dut aipatzen autore hori, beren sostenetan, ez baitakite, seguruenik, zer den, apezpiku horrek idatzitakoa. Honek idatzitakoa. Orduan, zer idazten du Paziano apezpikua? 4. mendeko apezpiku horrek. Zer idazten du? Latinetik itzulia. Idazten du 4. mendeko. Pentsatzen dugu lenguaia oro jainkoaren aberastasuna dela. Latindarituarrak, ateniarrak, arabiarrek
Hispaniarrek Jainkoa konfesatzen dute. Hau da, erranen baita, Jainkoa otoizten dute. Eta segitzen du paziala. Espiritu Santuak hizkuntza guztiak ulertzen ditu. Beraz, zer erraiten du paziala? Idazten du garai hartako Hispaniako autoktonoek Jainkoa otoizten zutela beren ama hizkuntzetan, beren hizkuntza bernakuletan, eta hori 4. mendean. Eta orduan, nor ziren hispaniar horiek, hispani horiek, autoktono horiek. Jainkoari beren hizkuntzetan otoizten zioten hispaniar autoktono horiek. Ez dakit, baina besteak beste ez bakarrik seguruenik, baina niretzat ez da dura izpirik garai hartako euskaldunak horietakoak ziren. Ez da durari horietakoak ziren. Hene iduriko argi gelditzen da, argi baino argiagoa geratzen da, erabat posible dela, garai hartan euskarazko paternoster bat existitu izan. Eta beraz, nik ez dut oraino lortu ulertzea, zergatik zenbaitzu harritzen diren hainbeste. Afera hori, ezin ulertuzkoa, hau ere ezin ulertuzkoa, beste batzara, ezin ulertuzkoa. Bueno, egia da errepikatzen dut oso gutxi ezagutzen dituztela autore honen existentzia eta obra. Baina hemen ustez, badugu froga, garai hartako hispani autoktono horiek beren hizkuntzetan otoizten zutela. Horai, beste gai bat aipatuko nahi nuke. Ja, komplikatuagoa. Hori da. Orduan, horai, Riamo, Dalia, Deidre, hitz famatuak aipatuko ditut, eta hizkuntza zeltikoetan bi aditu direna, oso ezagunak direna, erran baita Pierre Yves Lambert, eta beste bat, Ranko Matasovic. Bi aditu horiek idatzi didatena jakin araziko dizuet, eta gero nire hipotesia hausak da, nire hipotesia aurkeztuko dizuet. Aitortu behar dut ere gai hau hizkuntza zeltikoena Euskal Herrian batez ere oso delikatua eta baita ere pixkat polemikoa dela. Badakizuenez, bada pieza bat, Bereiako afera honetan, oso famatuaren pieza bat. Oso famatuaren pieza bat, nun agertzen diren hitz bat. Aipatutakoa. Riamo, Dalia, Deidre. Nik, bederen, hitz horiek, hitz zeltikoak kontsideratzen ditut. Baina, aspektu teknikoetan sartu haintzin, entxatuko naiz eskuratzen nire ikerketa metodoa. Ikus eta uler dezazuen, hau da, ikus dezazuen nola egiten dudan edo egin dudan nire ikerketa. Orduan,